Guretzako ohore handi bat izan dela, eta ez dakit, sentitzen dugu baita ere arropauta bezala gaudela. Bizitzaren metafora esan du gure alkateak, eta hala ulertzen dugu. Gure kamisetan halaxe jartzen du. Elkartasuna, bizikidetza eta talde lana. Hoxe da, guk beti edo gehienetan egin nahi duguna. Bukatzeko, atzoko alkateak pregoian esandakoa gogoratu nahikoa. Hitz egiten zuen lasartoria, zeote da hori. Guk uste dugu, neurri baten bintzat, ispilu hortatik beste aldea pasatua dela, bai? Eta gure ametsak jorratzeko, ez dakit, indartsu eta gogotsu gaudela. Eta lasar teoria utopiko hortan, zergaitik ezin da imaginatu, adibidez, nesken talde eder bat, rugby, noski. Zergatik ezin da imaginatu, zelai eder bat rugby jokatzeko, adibidez. Hoi dana, gure hortaz zeituko dugu, amestu. Eskerrik asko.